Augustu Gazi-Gozo utzi digu Eusko Jaurlaritzako gobernu batzordeak legebiltzarrera bidean jarri duen hezkuntza legearen aurreproiektuak. Izan ere, badira legean euskararen biziberritzearen ikuspegitik balekoak eta interesgarriak diren elementuak, eta horiek begi onez ikusten ditugu. Baina ez dira aski. Oro har, legearen artikulatuan lausoegi geratzen dira. Esaterako, begi onez ikusten dugu ikasleen euskara gaitasuna ziurtatzeko B2 irteera profila zehaztu izana, eta baita ere euskal kulturaren ezagutzat aintzat hartu izana ere. Halaber, legearen atarikoetan ezartzen diren oinarrietako batzuk, euskara hizkuntza gutxitua dela aitortzea, hizkuntza ofizialen ezagutzaren bermea, edota ikasleak euskararen erabilerarekin konprometitzea, abiaburu egokiak iruditzen zaizkigu. Baina zoritxarrez, legean aurrera egin ahala ez dute behar besteko garapenik helburu horiek bermatze aldera. Legearen lausotasuna kezkagarria egin zaigu. Ez da zehazten hizkuntza bakoitzaren esposizio orduak zenbat izango diren, eta 40 urteko esperientziak irakatsi digu hor dagoela euskalduntzearen gako nagusietako bat. Horregatik, kontseiluaren ardatzeko proposamena da euskara ikas hizkuntza izango duen eredua orokortzea. Ez da zehazten hizkuntza gaitasun helburuak neurtzeko kanpo ebaluaziorik izango den. Eta hori oso garrantzitsua da ikasle guztiek jatorri sozioekonomikoa zein soziolinguistikoa edo zein dutela ere euskaraz jabetzeko eskubidea benetan berma dadin. Halaber, ez da zehazten ikastetxeetan euskara lehentasunezko hizkuntza izango denik, itunean hala jaso zen arren. Azken batean, lege honek euskararen aldeko zehaztasun gehiago behar du. Legeak euskara gehiago behar du. Euskara gutxien duenari gehiago emateko bide eta baliabideak ondo finkatzea. Legeak euskara gehiago behar du mundu globalizatu eta digitalizatu honek biderkatu dizkigun erronkei behar bezala erantzuteko. Era berean, uste dugu badagoela oraindik aukera legea hobetzeko. Ekarpen horiek egitea izango da orain kontseiluaren bidea. Euskararen biziberritzean eta kohesio sozialean aurrera egitea helburu.